bietan zer egingo zenuke? Bueno, ni uste dut, festa bat montatu taberna batean eta laguna eta familia konbidatu. Maite nagoen jendearekin, desproposito gutxi, baina parranda ugari. Kriston parrandia, nire lagun guztikin. Baina musika gelditu gabe, asteburu guztia. Teknazo reggaeton perreo. Hector deitzen naiz, eta, ez dakit, Hector Fest olako zeo zeingo nuke, bai. Bankete bat edo ingo nuke ez, untza taldea ondo egongo litzateke, pixkat alaitasuna eta hola emateko. Guraitak esaten duen jarri behar duela festa bat egiteko eta horrela, eta nirean ere gustatuko litzaiake jendea gozatzea, ez, dantzan. Prestatu piknik bat, Hamburguesak edo horrelako zerbait. gero bakoitza beretzea. Ia hila zaude, zein portago prezioak? Orduan langosta eta dena, ez dakit. Peinila diru guzti gastatzea igual zaizu, ez? Hori da, bai, erintzerik ez. Jarriko den nire testamentuan, nola egingo dudan, utziko dut pagatuta. Egingo nuke bideo bat, beraiei agurtzen, azken agurra ematen, gazte zer polita, eta hori, ukitzeko rekuerdo polit bat.